dautzut zuek. Hobeduzue hemen ez egon Dortoka maisuaren etxera itzuliko zarete berehala. Zer diozu? Ongi da. Goazen askar, zuen aitari men egin behar diogu. Baina ezin dugu bakarrik utzi. Hau ez da eztabaida unea. Zatoz nirekin entzun, hemen geldituta ez diogu ezer onik egingo. Bai ordea traban egon. Hemen bagaude ezingo da burrukan konzentratu. Aldegin behar dugu, ulertzen! Egi alda. Gu joatea nahi duzu? Bai, hobe izango da. Burrukan ikuste baino luzeago eta zailagoa izango da hainbaten. Ongi aita. Ezerrez egitokotan guazen. Aizu, gauza bat, zergatik etzarete beste nonbait burrukatzen, denontzat hobe litzateke. Zergatik? Gure lagunen hilotzak hemen daudelako, komeni da euren suntxipena ebitatzea, agian egunen batez piztu halko ditugu. Ez uste dut. Satan eta algustiduna desagertuta gero ez dago itxaropenik. Guk ezingo diegu inoiz bizirik itzuli. Buruera horretara ohitu behar dugu. Hauek ez ditugu inoiz bizirik ikusiko. Bai, badakit baina... Litekena da, izango da itxaropenen bat. Zein? Azaldu. Hori gero, lehenbizi munstu hau akatuzuk, ziura utziko duzula, txikitu egin behar duzu gure lagunen mendekuz. Ordaineraziko diot bai, fida nigan. Ordainduko du, ez bildurtu nigatik menperatuko dut, itzada maizut. Zain nauk, abilazkar zertanago, tiro jaitsi burrukara, nirekin ausartzeko koldarregia espaiz behintzat. Ongi, banoa, zuzen zaude Krilin, hobedugu beste norabait joan burrukara. Ez kezkatu nigatik dena irtengo da ondo. Tori bostekoa, zorterik onena opa dizut, pixka gehiago laguntzeko ilusioa neukan baina. Zurekin naukazu bihotzez, nire sera osoa daukazu. Eskertzen dizut. Zein du ondo aita? Bai, semetxo. Iez beldurtu, honez itzuliko nauk, fidanigan irabazle etorriko nauk, zindagiat. Laster joango gaitu beinolales arrantzara. Adin itzuli. Burutik ies egiterik pasako balitzai, jakintzak bere alaxe harrapatuko hautala. Goazen beste nonbait burrukatzera. Hori atsegin bazaik, niri berdintzirak.